ikusiko dia berri. Ba, neri gurasua beti esan zien, nola hemen izan, eta hor behirak zuen gauza margia, nola zuru bat, granari egitakua, eta nola izan, han, eta tempora askue nola egon zan, gorputza, da usaila eta zea inarte, eta gero hor nola enterra uzaben, bea nola ibili zan. Eta zakazen gure aki agorduen, hogeta zazpi. Horiek, granada hori, hori kainoio egotan ziren hori etxiari. Eta utzein, eta amen erori. Lurpeatu zaben, Elgiberko ayuntamentukuak. Nola zan, agote? Galdo. Ramon Galdo. Ramon Galdo da kompainia. Haura... Zaharra bazarrikua. Zaharra bazarrikua. Ba, bai, egunetara, ez ordu momentu honez, Egunetara, nire izan den pora, baina ia egunetara. Lua nola egin zaben, eta nola amitxintu duen, zaola. Eta nola laburtzak inartu, eta nola egiten zaben, eta razi, horretara. Aitxasara beti, eta behare nola amen ibili izan, zutu egin launtzen, nola ibili izan, eta nola.